eta bat, indarkeria matxistaren aurkako eguna ospatzen dugunez, hainbat ekintzak izango ditugu, espero dugu zuen gustukoa izatea. Hasteko, bederatzi saioetan landu dugun indarkeria matxistaren izeberaren puzzlea egingo dugu. Dardarka zeruak, kaldea estatuak, dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joaten denkidengatik, aski da oiuka plantatzeagatik, denontzat eredu zaretenengatik, mundua iraultzen duzuenengatik, beldurrak usatuz kantuan jotake, bada zer eskatu aldarrikatua, zamaurratu arte bizirik ta aske behingoz jausi gabe. Patriarkatua denari zu eman apurtu zeraiki, inork begiak itxi ezkero jaiki, jadanik ezin gaitu inork gelditu bat ikutuzkero, ia ikutzen gaitu. Nina izanen Judit Marta talea, nina izin Ingrid Paula Guztion artean, guztion emakumaren ikurra osatuko dugu. Bakoitzak kartolina more bat eskuekin buru gainean utziko du. Goazen ba, indarkeria matxistaren izeberaren punta egitera.